Tamalez ez da denon aukera, egun aterpearena, ta gure egin nahiko genuke orain aldarrikapena. Ez baita erreza, horiak orduan, ta hemenkoa barrena, baina ez dezagun ahaztu hemendik kanpora gertatzen dena. Ekintzarako bidea egin dezatela asmo honek, aldarrikatu beharko dugu hemengo andre gizonek, ta bitartean babestuaz gu hemengo zulo sakonek, zeri kantatu dezente dauka gure mundu triste honek. Irudikatu nahi dut herri bat, jardun leikena horrela. Injustizia bat onartuta berez delako krudela. Aldarrik gora Palestina da, denon oihu bat itzela, ta erakutsi ilunak ere argi egin dezakela. Beraz egunon guztioi kaixo, iritsi zarete aupa, jantzi txaketak eta beraino, jeitsi jertxearen mauka. Hemen daukagun areto honek itxura ederra dauka, enuen ala imaginatzen Zigoitiako soldauta. Egunon denoi aldapa ostean, nola zabiltzate auspoz, ederra zinen ala gogoan, ta gaur ederrago askoz. Hemen txegatoz txalapartari, musikari eta bertsoz, soldaut kultura garai honetan, soldat garaian koba zuloa, mimoz betetzera gato. Hemen badago nahikoa mito eta antzinako mundu, hemen badago euskaraz asko egin duen hainbat buru, hemen badago jarraitu nahi bat eta gaur ere seguru, ze euskal kultura biziko bada lokatz asko behar dugu. Eta errotu bere hizkuntzan, ohituran ta abarrean, bertzoan nola gitarra sokan, zein monologo barrean.
eta jarraitu ekiten berez, datorrenaren aurrean, zeren gu ondo moldatzen gara, zoru irregularrean. Kulturan sarri egin behar da, lehengo moldeekin hautsi, berritik zerbait asmatu baina, zaharretik erakutsi, lokaz gainean ala gabiltza, ez dugu meritu gutxi, ze aldela egin behar da, moldatu bai baina eutxi. Eta onartu behar dugula nola baiten elitea, baina herriko kultura ere eta ez sortu pikea. Beraz hobe da oraintxe musik bat txiste egiten ekitea, osasuntxua ere badata, barre pixkat egitea. Ezakien irakurtzen gizonen liburutan, baina ongi bazakie zeruko seinaletan, ta jenden bihotzetan. Egun ondan hori, Asier Galartenaz eta preparetan nabil Erramon Martikoren ahiltzen danerako. Beraz, zetak, kontratazioak, mezu, direkto, bitatez. Egunon zigoitea, egunon beste para gabeturik eduriko zinero que bai nagusarieta. Zer moduz ondo? Bai. Ez haitu etosundo ikusten, orduen hasi aurretik, gustatzen jat, ze jente dekoan aurrien jakiteko estadistika txiki batzuk atarati, bai. Orduen eskatuko batzuet, nik botako zizaldi batzuk, da zuek txaloen horren parte basarie edo horrega zientifik eta sentitzen basarie, bai. Jotxalo mesez, spraydun desodorantie erabiltzen dozuen. Bale, jotxalo mesez, boladun desodorantie erabiltzen dozuen. Ez dozu egin dara jotxalo, Bale, igual hau ez da, oso, gaulertu beste aproba bat ingo dugu. Rabak gurago edo kroketak gurago. Jo mesedez txalo, rabak gurago. Vale. Jotxalo mesedez kroketak gurago. Ez? Eta txaloen ez dozuenok, imaginetan dau da, Martiniz egaitu joate zerean. Gero Martini bat ematen kantiflora, nola, igual, kasuko. Vale, jotxalo mesez guraso sarien hemen. Jotxalo mesez seme-alabak sarien hemen. A ver. Ulertu duzu hori. Bueno. Hau esan da, eta unpopular opinion bat, baina gaur egon mobiliek tontoak dire. Eta gaur egon mobiliek tontoak badire, zuen kulpia da. Gurasoan kulpia da. Zer, enekantzak jartzen dut zuez. Jutxalo mesez badakizu esaldan enekantzak. Hau, literal da letra bat enekantaken abesti batekoa, holan da.
Astonauta, trompeta, flauta, nora zoaz, hain despistauta. Gure gara izan izan horrek hori gertatzen, beste referente kultural batzuk egiten ikusen. Eta hori igartzen da, gure ezaguntzetan, gure bagaje kulturalien igartzen da, hori? Adibidez. Maria Andresa, Zazpi librata, bostontza dire gutxo gara bera. 3,37 kilogramo. Kontuten eukiten badugu, kakak flotau egiten duela normalien. Egon gotzen gut, dentsitate bat 0,9 kilogramo litrokoa, gutxi gora bera olizoan dentsitate egon gotzen gut. Horrek esan nahi dugu, Maria Andresan korotza, 3 litroka volumeneko korotz bat izan zara. Edo, eguneroko neurritara ekarriz, gero, 3 esne tetrabriken besteko korotz bat zara Maria Andresan. Abesti honetan, dau, unitate aldaketak, matematika, dentsitate fizika, hobeto da rimente enekantaken abesti danak baino, eta oso ondo abestute eta 25 instrumento aliberi jota, oskorik jote bat dut. Eta ardurtuten hau gai horrekaz, eta iruditzeate, bueno, gaur egun timo batzikoa eko zela, horako gauzei lotute, eta, bueno, ez dakit, hemen, bada kristaue, intxago kristaue zari eron hemen, ez? Ni ez da. Ja. Ahora galdetzen dut eri moduen, a ver, nor drogetan da, eta inor eza drogetan, euskal egin. Vale, jotxalo, komuniño egin dozuena. Hori bai. Vale? Zorionak, zuen gurasoan etxeko salan segurenik argazki eder bat dau ordukoa. Vale, ez, ni ez. Ni ateo banitzetetan gana baina hori jabean. Baina, jentik irudikatzen dugu infernu apur bat honen moduen, ez? Bueno, honen moduen ez, hemen hotze egiten. Hau baina bero. Niretzat infernu egeiz jau da dentista baten itxaromelia. Dentistako itxaromela bat egeiz jau infernu niretzat, zubize, aseptikoa, lekturaz da hori irakurteko. Batek hemen dentistari fobia dikotzo bintxalo ez? Eta drogoak ez, baina hauek, bale. Dentistako konsulta bat da infernutik urribien dauen. Gauzi munduen, ze dentistan dauz humanidadeko gizadiko soinurik terriblien. Irure. Lehenengoa. Eta agin erre usain hori. Zure hautik urteten dena. Bakizula horrez da bela ezer honik bazetan. Bigarren soinuen. Eta katxarro hori ez dau, ondo pentsaute, zer beti jartzen zuen papuen alde baten. Eta ja dekozu karterako narruen moduko eskuia barruko alde hori, eta besta dien pultzu egiten doa. Eta pultzu ez pasegote, lehenko hortzan muebie, bigarren hortzan muebie, eta durak gainarte berrio. Gainarte berrio, osauz, 2 minutu bastante jodido. Eta hirugarren zaratie, eta txarrena, empaste bat eta garbiketa bat eta 350 €. Humanidadeko zaratarik txarrena. Eta horregatik enazkietan dentistakaz. Enazkietan gauze asko bat mundu honetan. Enazkietan oilea espresakaz. Itxalo mezen zu oilea espresa erabiltzen duzunok hemen. Valiente batzuk zari, Igual, beste belaunaldi bateko zari eta igual zuok oitua gote zinen estandatara. Gaztiago nik ezin dut katxarro horregaz, beldura dizimo den doz. Ezin dut.
grifo azpien sartzezu eta hori, buskerzara eta hori egiten duguna bapatik bakarik aldana konpareu baino jantzi guzti bategaz buskerra hote den dozuni, hori da urbinen dauen soño, Enazpietan horregaz, bez? Enazpietan supermerkatu egaz, bez? 3x2 ezin dut, 3x2 aldot, 6, baina ezin dut horregaz? Ze nik panoa eroski, esan ikot, eroskira. Vale. Entonces, dio daintzen. Nik bi txampu boten behar dutez, bi, ez iru. Bi, ze nire kompleko estanterian ez dien sartzen iru txampu boten. Gaina, urtetezara eroskitik, Lufio urtubia zentzaseño bategaz, 2,91 euro lapurtuta zutela, eroskiri. Eta hori gitxe balitz ez diko euskerara itzulpen hona. Hartu biru eta ordaindu bi, edo bi erosten badituzu, hirugarrena de balde. Baina aurrezteko saiakera horretan gabiz. Nik denbori aurrezteko mania badekot. Guztien denbori aurreztia. Nera bezala ez izan gauza bat hau. Eta okurre bidaten oso idea bat, eta zan hortzak, garbitzie eta txizeitea alde bere. Nintaz ezakizuen gauza bat da, ez dekot oso psikomotrizitate ona. Enaz pertsona torpe bat, enaz gauzi ezatik laban, baina nire organoak dira probet Espainiakoak moduen, ez di independientiek. Niri hau, imposible, nik hori izin dut baina erabakinamente bori aurrezteko modu guna zala hortzak garbitu eta txizeitea diberian. Igual ikusten badazu erraza bada hau ulertzeko. Bai. Gogoratu. Hortzak garbitzen eta txizeitea diberian. Buah. Nire bezaroan. Nire gurasoak superposik. Dentistako diruen a devolver gure diakien. Gure etxean, pastia bukatze zen, lehen hau. Makarroi baino. Gero adinegaz, honetzen ikasten. Eta deskurri noen oralbe ondo. Eta binakabe bastante ondo. Binakabe bastante ondo. Eta hori nabila masturbazioaz. Prepuzioak, kremañeria zarrapetide. Da burbat giza eskubidea kobratzen modu, Mingarriz da, zarritan odoltxue, eta judutarra bazara, libra betia zara. Eta hori eskubide horreketik egin zabiela. Vegan hori badolben, itxalo ez? Veganoak. Ondo, Dice que echalo fuerte, O sea, a tope, zure auto politikoagaz. Baina! Veganismoak, esaten duena da, animalizen sufrimentue ekidin behar dela, eta animalizen sufrimentue ekiditeko gobermentu politikoa da. Nik dokumental asko ikusten dut, ez? Eta ikusi nahen. Olagarroak, hanka bat galtzen badeu. Berriz urteten jako hanka hori berriz urteten da. Orduen, hartzen badugu olagarro bat. Sartzen badugu kirofanoa. Anestesia eta guzti. Mosten dutzegu hanka hori. Puntoak ondo, zirujano plastikoak, dana ondo. Gero rehabilitazioa mutu batik, dana bajarako irdemen denbora dana. Teknikoki, hanka hori veganoa da, Olagarro hanka hori teknikoki veganoa da. Gentiek osakidetzan tratutxarra badeko hori baino. Ola bueltak emoten horreri bai, eta lagartijan bustanak, veganoak aldi zen. Juguren perpuzioak, bai, en rabak esan duzu zenotzako, hori zen. Eta, beste gauza bat, jakin behar duzuena, danaz, igual bukatzen joango naz. Aita izango naz. Zorionak. Aita izango naz, biologikoki ez. Aita izango naz, estadistikoki.
Zeian iradineko jendiek aurrek dekoz, eta 0,2 ume edo, ja, badagokit. Eta, bueno, hori erikotekide kontinu ez daki, baina plan bat dekot, seme alabak, eukideko plan bat dekot. 3 seme alabak ukiko duguz. Bat biologikoa. Beste bat, Afrikako herrialde baten erosiko dugu. Zetik adopteo esaten dugu, baina. Tata. Ez duzko importaz herrialdetan, ez gara rasistak. Eta hirugarrena, ekialdeko Europako emakume baten aurrenaldi subrogatuen ondorioz jaitako bat erosiko dugu. Gure familia izango da, apur bat, Students Bookeko argazki bat. Ingeleseko Students Bookeko argazki bat. Gureot, zuen buruen imagen hori ekartziet. Argazki horrek beti ziren oso multikulturalak. Beti agertzen asiatiko bat, beltz bat, inegorri bat, de repente. Gure familia hori izango da. Eta kaletiko bat zen nien. Nire familia anitz eta eder horregaz kaletik noa nien. Eta galdetzen duzien nien. Jo, eta zelan, 3 seme alaba txiki honekaz, eta ondo eta erantzun modezetu dien. Ba, 2 erosten badozuz, 3. de bai. Hasea galazenaz, eskerrik asko. Eta... Eta dira nire gure bat, hori? Jori ez? Bastatzen demongo paso, Jori. Hau da, gozoa, ez dut hemen berriro bizitzan ikusti dut, baina zola berezea da. Egun edo batu. Bertsolariak egokitzea, aspaldi du ikasia, monologisten kontua baina euskaraz denez hasia. Pentsazazuen nola daukagun, segurtasun eskasia, monologisten ostean nola egin liteke grazia. Monologisten ostean nola egin liteke grazia. Ana espada musika gudo, egin duen mendik alde. Egin liteke grazia pixkat nola ane garen talde. Ta egin dezagun hirurok ala nola bait umorean alde. Berez hauek hori erosi dute eta bugatoz de balde. Berez hauek hori erosi dute eta bugatoz de balde. Aprobetxatu egin behar da, eskaintza horrelakotan, baina pentsatu antzeko gabil, monologo eta bertxotan. Dantzan eskazak ginelako gu, hasiko baikinen ontan, bertxotan eskaz xamarrak eta dabiltza monologotan. Bertxotan eskaz xamarrak eta dabiltza monologotan. Monologotan hasi zen musi tamalez alako baten. Bertzotan ere Bizkaialdean nahiko altuan zeukaten. Gora kroketak esan beharko da, hemendik alako baten. Burrunbaraka guztiek txaloa bota esaten. Burrunbaraka guztiek zerbait txalotu dezaten. Kroketak ala aipatu ditu, eta zenbat papar guzte. Erdi txaloka eta eztabaidan barruan zedezakuzte. Erretiratzen joan gaitezke,
Xabi ez alduzu uste, igual luzatzen hasten bagara dantzan jarriko gaituzte. Igual luzatzen aldin bagara dantzan jarriko gaituzte. Baitasunaren gotorleku zara guretzat, hemen gara anbotuko zezen gorriaren babesean zureko da, betirako ditugu lotzak hor utzita. Inoiz ez dut kantatu nik botak jarrita, ze privilegio amairu legorreta. Gure ane hause bai pija bat da eta. Ta nik uran nuela eduki gordeta. Bat zikindu beharra tarteka, tarteka. Lokotzara pixka bat zapalduta hola. Botak pentsa ez dezan alperrik dagola. Hotza badaukazu bat borborka odola. Uste dut izoztear edo banagola. Nahikoa kantatuta ez algaude hemen.
ondo kantatzea ez dakigun zer den. Gu baino hoberen baskoba ontan omen. Datozela Kortazar eta Basagure. Ezin orain ukatu zalantzak lotu nau zain sudezlai baina agian hanka sartzen ez dute balio jada ikasteko ere ta zaila da baina pentsa guztia barruan gordez iraungo duzula bertan ito arte. Bidea txiki egin zaitu itzalek hartu da orain dena zara osko. Meizenuke labana zorroztu berrien istira hotzori gordetzea zure hitze bilatu bai baina ez duzu egin nahiko zenuke hori ez
sartzeko aditzeko kirik aurkitzen. Bideak txiki egin zaitu, itzalek hartu, da orain dena zara osko, hormatua duzu azala, ta muinetara iristerik ez dago.
Aukera jada egina da, orain heldu eskutik. Horrotu dugun guztia eskura dago, piztiarentzat ezer ere ez da nahiko. Zauriei ni askar eman dugu gaua gure ereko. Irudiak aztertzen buruan etengabe eta obsesio. Batuketez gain zerbait esan dugu izan nahi. Lehen galdu egiten ginen, orain iezkoaz izuturik. Nahi ez gaude nahi dugu tokia, baina hala nahi dugu tokirik. Buruan pean urrunera zoaz, atzera behin ere so egin gabe. Koldarkeriaren egoak zabaltzen, iesean urrun aldu daiteke. Urlasterretako argien antzera, kolpe mingarrie gogortu naute. Ta egia hitz ederrez estali nahian, korrontearen menpe urotzek eramana. Tutertzago tortu babesa, haitzetan leku bat aurkitu arte. Ta egia hitz ederrez estali nahian, korrontearen menpe
bidalita egarriz euriei itxarote eserita nekatu honek hibernazioa egun eta gaur ezer ezarekin urtzeran denborak galdu nau denborak galdu nau denborak galdu nau nekatu honek hibernazioa egun eta gaur ezer ezarekin denborak galdu nau eskerrik asko gonbidapenagatik, eskerrik asko ze guzti horregatik. Eskerrik asko pikapean honaino egotzeagatik, esperientzia ikaragarria izan da, ez dugu sekuraztuko. Eta nahi zuen arte, segi ezala honek urte askotan. No paso. Emozionatu naiz, pikapean. Odolik ez da gertu, atzmarkarik ez dago, baina direnik ez zukatu. Inork ez ditu ikusi, lekuko berririk ez, baina direnik ez zukatu. Oidelar nazten dute ilun esker errukirik gabe argizpiak irensten galdu arte beldu gaituzte.
Itogarri badira munduko norantzak, hemen berritzen dira gure esperantzak. Balio du kantuak, balio du dantzak, jarraitu nahi ditugu lehengoen lorratzak. Ibilian hartzen du zentzua lokatzak, ibilian hartzen du zentzua lokatzak. Eskerrik asko denoi bukatzear gaude, nahi gaituzten honetan global neutroxe. Ebatu kulturari da kontrapotere, erakutsi dezagun hizkuntza bat geure. Herri bat dagoela lurrazpian ere.